Por el Grupo Parlamentario de Izquierda por la Independencia le corresponde el uso de la palabra a la senadora Bideguren. Eskerrik asko, presidente jauna, senatari jaun Andreak. Alderdi Popularrak orokorkerietan oinarritutako proposamena dakarkigu gaurkoan ere. Izan ere, autonomoak ez direlako kolektibo homogeneo bat. Alegia, ez da berdina notario edo abokatu bat edo etxeko langilea izatea. Ez da berdina kazetari freelance bat izatea edo irrati edo telebistako kazetari ospetsu bat izatea. Ez da berdina autonomo moduan alta emotea negozio bat sortzeko ideia garatu nahi delako eta norbere buruaren jabe izateko ilusio horrekin edo enpresa batek kontratatzeko derrigortzen zaitunean. Ez da berdina sarrera egonkorrak dituen autonomo baten egoera edo eta garapen handiagoa behar duen jarduera bat egiten duen autonomoarera. Guztiak autonomoak dira, baina egoera ezberdinak dira eta hauetariko bakoitzak zailtasun eta behar izan konkretuak ditu eta horiei eraginkortasunez erantzun behar zaie. Baina eraginkorrak izateko orokorkeriak ez dira bidelagun egokiena. Honez gainera, beharrezkoa ikusten dugu beharrizan hauei ekitatez erantzutea, gizarte justuago bat izateko. Eta zentzu honetan, ezinbestekoa da justizia kontributiboa indartzea eta autonomoen babes sozialean aurrera pausoak ematea. Hala ere, argi daukagu, hau ez dela Alderdi Popularraren lehentasunetariko bat, eta adibide asko daude, baina bat aipatzearen. Egoera okerrenean dauden autonomoak, autonomo faltsuak dira. Autonomen araubide berezian daudenak, baina beste baten konturako lanean ari direnak. Baina hauek regularizatzeko aukera egondanean kontra bozkatu du Alderdi Popularrak. Beraz, autonomoen defentsan etorri dira gaurkoan, baina benetan autonomoak defendatzeko aukerak egon direnean, badakigu Alderdi Popularra zein lekutan egondan. En fin, badakigu Alderdi Popularrak nolako lan merkatua defendatzen duen eta gure posizioetatik oso urrun dago. Azkenik, badirudi oso keskatuta daudela ekintzaileen formakuntzarekin eta baita negozioak eskuz aldatzerakoan ondorengoen faltagaitik hauek galtzeko arriskuarekin. Baina nire galdera da, eta zer egiten duzue gobernatzen duzuen erkidegoetan, helburu hauek, guzti hauek, gure euskal erakundetan aspalditik programa ezberdinekin betetzen ari dira eta ez dugu onartuko berzentralizaziorik. Euskal Herria Bilduk argi du gure nazioa ukatzeko operazio bat martxan daukagu, baina argi utzi nahi dugu Alderdi Popularren gaitasun faltak eta uniformizazio obsesioak ez dugula inondik inora onartuko gure herriaren eta herritarren eskubideak zapaltzerik. Ezer ez gehiago eta noski kontra bozkatuko dugu.